Arratsaldeon hortxe, zuek argazkilaritzan egiten duzuelan, zertan zabiltzate zehazki, Jone? Bueno, alde batetik dauko Bergaran argazki denda bat eta argazki estudio bat, dendako zerbitzuak eskaintzen ditugu, eta gero debaz proiektu ezela, ikusentzunezko proiektu asko abarkatzen ditugu edo. Debadaz proiektu hori azalduko diguzue, Jon, zer den zehatzago beto guk ondo ulertzeko hau zer da? Komunikazio agentzia moduko bat, esan dezakegu, edo? Bai, esan gehinke funtzionatzen dugula bai komunikazio agentzia bezala, bai argazki denda bezala, herri mailan argazki denda bezala, argazkilari eta bideogile bezala lan egiten dugu, bai, zaleike pixkat danetik itzen dugu bai. Eta Jone, argazkilaritza analogikoarekin ere, bazabiltzate edo zabiltzate, zeintzu dira horri lotuta dauzkazuen proiektuak edo eskaintzak? Alde batetik denda bezala, azaltzen ditugu dendan bai karrete desberdinak, erabilera bakarreko kamera, kontseru baten dien instantaneo, lehengo polaroid estiloko hauek, eta bestalde batetik bai, emuten dugu zerbitzua, bezeruak ekartzen erosten dozkuen roioak edo berak aparte erositxakoak, eta bukitzen dugu, laboratoritzora bialdu, bertan rebela, eta gero bezeru bat hortzen da jasotzera. Bai, hori pixka denda bezala itzen duguna, eta gero aparte, gure proiektu, debadaz proiekteko proiektuetan, erabiltzen dugu argazkilaritza analogikoa, bai eskontzetan, ontsa matrikulazio kanpainekin behi biliga, eta erabili ditugu kamera analogikoa, pixka. Eskontzetan kontatu didate, orain argazkiak baino gehiago ere bideoak egiten dirala, ez da? Eskontza askotan. Bai, egisa jende askok eskatzen da bela bai argazki bai bidixuak, egisa guk orokorrian bisok ubritzen dugula argazkilaritza kontua gehiago, baina eskatzen dozkuenean, itxen dugu bat dedikatzen da argazkixetara eta bestia jasotzen dago eguna bideo bitxartez. Pasagera marraldi gutxitan, hor zuk daukazun kamera olako bat eukitzea, etzan nahi arrunta. Guztiok ez zuten, ez da familie guztiek ere, pasaiten zan, familie batetik bestera, edo danadalakoa. Orain, ez dago inor, mugikorrarekin argazkiak egiten ez dituenik. Orduan, zertan aldatu da argazkiaren kontua guztion eskura daukagun ezkero? Bueno, pixkate... Bain da, batez bet digitalizazio gara jartan, digitala sartu zan momentu hartan, izan pixkat irekin izan, mundu nahi, lehen basauan argazkilaria herri bakoitzean, basauan argazkilari bat, edo bi edo hiru, eta ziren gaur eguneko ez dakit medikoak bezala, fotografo del pueblo, esatezan bezala, pixkat herriko argazkilaria edo. Bueno, ezaguan oso accesible igual jende askori, eta bai izan zen, egun batetik bestera izan gike, digitala sartu zala, eta poliki-poliki, izan zen olako zabalkunten bat, edo zeinek zeukan kamera bat, mugiko errakundekan igual sartzek ezaren, baina asko ireki izan gauza bat izan da, eta jarraitu dau, bilakaera gaur egunera. Jone, beraz, argazkilaritza analogikoan, karretea, lehen aipatu duzu, ez da aspaldi entzuten ez genituen hitzak. Badago pazientziarik gaur egun karreteak errebelatzeko behar duen denbora hori itxaroteko? Badago hortarako publikoa ere? Badago publikoa. Egisa da nik uste dut danok egoten gazela guk gure lanetarako erabiltzen dugunean edo gure lan pertsonaletarako erabiltzen dugunean, desiatzen egoten gaz, eta askotan luze ditzen da itxaronaldi hori. Eta, badago publikoa, jende gazte asko, era digitalian jaiodan jende asko indabil analogikoan pixkat murgiltzen, probatzen, eta bai. Eta albumak, argazki albumak, bikote baten edo familie baten historia biltzen zuten, egiten dira albumak oraindik paperetan? Dinosu jendiak ea rebelatzen da bente, ea gordetzen. Bai, baina askoz gutxia. Guk adibidez dendan makinak, momentuan imprimatzeko makinak eta dauzko, eta jendia ibiltzen da, egunero dabil jendia, baina errealidadia da gaur egun gaume gehienak ez daukela album fizikoik.
Bai, eron zan igual, momentu baten olako gildune handi bat, non jendiantzako sekulako inventu izen zan digitala eta jo ze ondo. Etaratzen ditugu argazkiak, gordetzen ditugu ordenagailuan, eta ez dugu gastatzen paperian. Ze ondo, ze invento. Urtiako handia aurrera pasatzen, eta jendia konturatu da, bai, argazki asko dauzkogu disko gogorretan, disko gogor batzuk ez da bizia. Nun daude? Nun daude, zenba daude, ez? Azkenean momentu konkretu bateko argazki bakarretara beharrean 10-15 etaratzen ziren, orduan, momentu luze baten jendiak ez zituen errebelau, baina gero ja, berriro be bueltau da, ez? Nire dut zerbait paperian aukitzia, albunetan, ez lehengo mailara, baina gaudia, poliki, bai. Jone, egia da duela gutxi orain dela 15 urteko karrete bat eraman zizuetela? Bai, ala da. Karrizozkoen karrete bat, diapositiba karrete bat, eta, bezero bat horri zan jasotzera, ezekixen ez da zehose irten gozan, edo ez batzutan estropeatze juten dira, humedadiak edo dana dalakoakin, eta, kiston sorpresia hartu zeban, eta zan, ostra, oindala 8 urteko karrete bada, beste, eta gero idatzi zozkun esateko, kontuak bota ditugu eta oindala 15 urtekoa da. Eta, anekdota politxa, bai, oso argazki politxak eta danak, ondo zer... Bai, oso ondo. Txuri beltzian edo koloreko. Bai. Horrelako gauza gertatzen dira. Pontevedra aldean ere, badukazio beste anekdotaren bat, ezta? Nor kontatuko du hori? Alaxe da, bai. Hau da, analogikoan magia. Eta aurten udan oporretan gendela, bikotia eta bisoke Galizian genden, eta kuadriakoak baitxa, eta egun baten Pontevedran elkartu ginean. Kuadriako bat, eta Jone, lagundu biztazu karretia aldatzen, uste dut ja bukatuta gola, beste, eta almonta ginean plaza baten txubaskero batzukin nola, ez? Leku ilun bat, eskua sartzeko bat espada, eta zabalduta. Ez dago karretia barruan. Egon zan opor guztiak kamariakin karrete barik argazkisak etaratzen, eta sorpresa. Eta bat ere ez. Hangoak ez ziren aterako orduan. Duela 15 urtekoak baina hori etzen atera, ezta?